Kaixo lagunok eta ongi etorriak berriro ere Euskal Herria Bilduren albistegi honetara. Gaur urriak 9 da eta geroz eta sartuago gaude kanpainan. Atzo adibidez Durangon inposizio politiko eta ekonomi menpekotasunik gabeko estatua defendatu zuten Laura Mintegi eta Dani Maeztu. Ikus dezagun bideoa. Esaten ari dira, abia handiko trenaren inbertsioarekin jarraituko dutela egoera ekonomiko honetan. Eta era berean, bermatuko dutela ere, osasun arloan, hezkuntza, zerbitzu sozialak. Nahikoa da, trampan ibiltzeaz. Nahikoa da, gezurretan ibiltzeaz. Guk argi daukagu, Euskal Herria Bildukuek oso argi dekogu. Bestelako kudeaketa eredu baten alde egiten dugu. Pertsonak erdigunean jartzen dituena, justizia sozialan oinarritzen den eredua. Urteotako borrokekin lortutako eskubide sozialak eta laboralak ezin dira murriztu, ez dugu onartuko. Buk argi daukagu zertarako nahi dugun burujabetza. Inolako inposaketarik ez jasotzeko. Ez politikoak eta ez ekonomikoak. Eta horregatik egin nahi dugu apustu bat. Apustu ausarta. Herri bat sortu nahi dugu Europan. Estatu libre bat Europan. Gaur goizean, Agurengo merkatuan, Laura Mintegi, Belen Arrondo eta Judith Garziak elikadura burujabetza defendatu dute. Ikus dezagun bideoa. Lehen sektorearen garapena bermatu eta bultzada emateko, Euskal Herria Bilduk eratuko du Eusko Jaurlaritzaren sail ezberdinen arteko koordinazio maila. Mai horren lehentasunak izango dira sektore langileentzako lan baldintza duinak ezartzea. Ekoizle zein kontsumitzaileentzat prezio duinak ezartzeko baldintzak jartzea. Eta gure kaladeroen etorkizuna bermatzeko itsas eremu babestuak sortzea. Bai eta lurrari eta herriari lotutako ekoizpen eredu iraunkorrak bultzatzea ere. Eta hori gauzatzeko ezinbestekoa da gure ustez formazioa, ikerkuntza eta divulgazioa. Eta beraz, hiru eremu horretan inbertitzeko konpromisoa dugu. Agurtzeko agendarekin utziko zaituztegu. Baina gogoratu larun batean Beken independentziaren aldeko ekitaldi nazionala egongo dela. Agur eta bihar arte. Urriaren 13an independentzia aldarrikatzera Basatoz Barakaldora. Gazteon autua independentzia delako 13an denok bekera. Euskal Estatua independentzia dagokigun eskubidea aldarrikatzera. Independentzia behar dugulako, beste politika bat egiteko, beste eredu sozial bat egiteko, denak bekera. Urriak 13an denok bekera. 13an denok bekera, independentzia. Urriaren 13an denok bekera, independentzia. Nik banoa. Nik banoie. Denok bekera, ni banoa, zu ere etorri. Ni banoa, zu Basatoz?